Lehen sorospen kurtsoa amaitu ondoren, orain dea kurtsoak ari zarete banatzen, gazte asko animatu dira. Bai, egia esan eskolapiotan aritu diren guztik, bain deako kursioa denak animatu dira. Eta zer da bertan erakusten duzuena? Hemen, pixkat lehen sorospenakin jarraituta, oinarrizko bizi euskarria eta gero desfibriladoreak hurbilen eta, egin komertziotan da, baina zentro komertziala handitan da azaltzen dira desfibriladoreak. Esan daiteke tramankulu hori nahiko garrantzitsua dela edozein istripu, edozein gauza gertatu ezkero pixka bat bihotza erreanimatzeko, ez? Bai, hori da, momentu batzutan, reanimazioa ondo egiten baldin badakizu, tramankulu hori bastante erabilgarria da. Hemen Tolosalde inguruan, atentzioa deitzen duen gai bada, jende asko animatzen da ikastera? Bai, adinautako jendea egia esan animatzen da bastante, bai. Ja, urtea badara matzizkizue eskolapiotara igotzen, kursoak ematen, zenbagarrena den badakizu? Uste dut 3. urtea dela, bai. Eta lehenengo urtea da, haue denak animatzen diala beste ikastaro bat egitea, aparte. Honen ondoren, beste ikastaroren bat edo, baduzoia pentsatu da? Printzipioz ez, printzipioz hauek gero ja hemendik kanpo ingo du beste zer, baina printzipioz hemen hau. Eta orain azkar esplikatzeko moduan, bazaude, nola erabili behar den tramonkulua zein den moduriko berena? Hombre, hoi ikastaro egin behar da, azken finean ikastaro egin behar da, katxarronek ematen dizkizu bere pauta batzuk nola erabiltzen dira, baina azkenen garrantzitsua da ikastaro, behintzat jakin nola erabiltzen den. Naturarekin bat izanet... Usten dugu, zuek ere kurtsoan parte hartu duzuela, lehenago eskolapiotan ere, zuek hartu zenuten beste kurtsoa, lehen sorospenekoa? Bai, ni bai. Nola joan zen? Bi aste izan zian, pixka gogorra gola, baina gero azterketen genuen, aprobatu genuen, da kontentu denak. Eta ondo, ikasitakoa, esperoet bale izana, ez dakit. Desfibriladorea, nola doa? Beste kurso bat ikasten desfibrilare buruz, eta nik uste kursoa azkenen praktikan erabiltzeko izango da, eta azkenen bestea bezala baliogarri izango da gutzako. Eta zuek uste duzu, hau praktikan jartzea tokatzen denean, urduritasun bat edo ez zaizuela sartuko? Nik uste lehenengo aldi behintzat urduriango gara, baina pentsatu behar dugu pertsona salbatze deula, eta guduk dakiguna, inin behar dugu, orduan, segatu egin behar dugu, ez dakit. Zuen ustez, pena merezu den kurtsoa da, animatuko zenuekete jendea? Bai, nik uste azken gauza hauek baliogarri diala, igual gizarteko pertsona gehienak jakin beharko luken gauza izango litzateke, ze azkenen pertsona salbatzea uste oso importantea dela, eta nik uste azkenen eskolak emategun oportunitateekin oso baliagarria da, eta orduan nik uste pertsona gehienak animatuko ditula olako kursoak egiten.